Aupa lagunok, Iruñako San Ferminetan topera ibile ondoren lesakara etorri gara. Bertakoek esaten dute, lesakako San Ferminek ez dutela inungo inbidiarik ukan behar Iruñarekiko. Orduan, zuek lagunak, ezagutzen aldituzute lesakako San Ferminak? Ez, izenez ezagunak dira, baina ez, egona ez. Eta besteak? Nik ez. Sonia? Bueno, egia esan behar da, segurazki atzerian Iruñako San Ferminak fama gehiago daukatela. Baina hemen, giroa paregabea da. Goazen gaian murgiltzera? Denak ateita, denak lasterka bueltaka. Denak erotua bueltaka. Nun joango dira zuzenak plazan bertan? Bertan bueltaka. Imitzi ere bai, hemen barruan, kanbuan, denian. Iruña mazala. Eta arriskutsua da orduan? Harrapatuzkoa, ez harrapatuzkoa, ez arriskutua. Uste dut, zuaitz horretan egongo naiz. Ez alda egiten Estatu Batuetan rodeoa, Baina ez dut uste ikutu dezakagun zezenak. Bueno, zergatik zuk ezin duzu igo gainean eta rodeo bat egin. Ez daukat nire... Ez duzu ekarri materiala, Da ez daukat nire botak. Rocío, beitu, berriro zezenan, eske ni atzoko entzierroarekin benetan nahikoa daukat. Eta ez daukat bat ere gogorik hau ikusteko, eta bandoa. Joanes! Mesedez, kontuz! Zenbat sufritu arazten didan mutilonek, mesedez, badator bakiza bat! Badator! Dios! Y los encara con los cuernos. A 0. Ai, nene, estás en pedo. Ez dut sekula ikusi hau. Honek ematen dit, beldura handiagoa Iruñakoa baino, Agian Iruñan pasatzen zirelako oso azkar. Eta jende pilo bat. Baina hau da, hemen dago vuelta eta vuelta. Ai, Dios mío. Badator beste bat, Joanes! Oh, aia! Dios! Mira eso como se suben ahí. Ay, arrapatu du bat. Ematen dio asko, mutilia jarraitzen du. Bihar izango du kriston mina honek. Nik behiak garrik ikusita ditut, en el campo eta bezala en la rural. Oraindik bat askatuta dago bakarrik, ezta? Lehendabizikoa da, oraindik gehiago askatuko dituzte. Ados, gehiago dator, ados. Baina batera ibiltzen die edo banan. Hor dagoa kokonatuta Mateo. Mateo ez da jaisten hortik. Badator. Ai, Dios mío, beste bat. Ai, Ay, Dios mío. No. Dios. No, se mató la cabeza contra la pared. Enengo enpresa hau ikusteko. Iez egiteagatik se pegó un golpe en la cabeza, la trucha llena de sangre. Daukat la piel de gallina, nago temblatzen. Ondo jarriko naiz. Zela, sufritzen? Hartu dut eta oso ondo. Gauzak ikusi egin behar dira. Jakiteko zer den, nik uste nuen, ke atzo, 5 segunduz bakarrik. Hau, duela, 2 ordu edo tripako minarekin. Horrek bat zeukan olako kaskabel bat. Zetako ateratzen da? Behiara mateko kabestroa. Ala, ados, oso politatzen da. Laguntzen bezea etzera Txoena, kabestroa. Laguntzen bezea etzera joateko.
nik asko maite dut Euskal Herria, baina honek beldurtu egiten nau. Jendea behiari deika eta deika. Honi eta razio non daude? Jan lasaian, Razio, kosten, bera! Rosot, Oaintze noa, bai, behia jutean, banoa, oain ez da posible. Muxo mantete bakarrik, Estatu Batuetan olakorik ikusi alduzu. Bai, elkon egiten du koral, ez da gizela, plaza txiki baten daukagu zezenak eta baina jende profesionalak egiten dute. Baina batuetan ordaindu beharko duzu hau egiteko. Nina jakina dut, nun dago herriko neskak. Noiz bukatzen da, mesedez. Sartu etxera. Julieta! Bai, Julieta, bardul zaudelako. Bai, Julieta! baiztea. Kontuz! Kendu hortik! Kendu oi! Hirugarrena. Ai. Honek daukauna mala hostia, increíble. Joanes! Dios! Ay, sí. Ah, no, con todo, Lili. Dios mío. Bai, Dios mío, bai. Mercedes, hobetu hor jartzea, hemen baino, ai! Dios! Baina mutilau da harrigarria. Esaten, ai, Dios, esango balio bezala, arnazazu, Mercedes. Ez zaitu bateri ikaratzen hori zuri. Die txikiak, guretzako. Gu zezenakin eta ibiltzen garena, pues, urte guztien zehar ibiltzen gara zezenakin eta dire pixko bat. Jokatzeko pixko bat. Ba, iringarria da zuretzat jokatzeko da, eta nila beldurtuta nago, Lasai. Mi ondixu badire, 500 kiloko zezenak eta lasai. Tuteran eta fai alde hortan eta ibiltzen gara eta... Eta agapatua izan zera, batek agapatu zaitu egun batean? Momentuz ez, horretik erresten dugu pixko bat, ama berginari eta santuk irita, pixko bat egiten dugu eta... Baina ere, kirol asko egiten duzu, ikusten da, ez? Ez, Andria gutxi ematen dira jatera eta horretik mantentzen gara pixko bat. Hemen dugu guk beti toki bera, urte guztitan, Bai, hau da, agotatua. A ver, ay, mi amor. Ai, amor, ai. Irriz egiteagatik bestela harrapatuko zuen. Oso ondo egiten du mutilak, Oso ondo egiten du. Boa. Oso polita egin duzuna, Oso polita. Odolez dago. Gainera, pasatzen zen hortik, kriston kolpea hartu du mutil horrek. Ez dago ondo, Ez dago bat ere ondo. Favorituta eta gainera kriston kolpea hartu du buruan. Eraman egin dute. Ai, mesedez. Ez, peligro gehiago du honek, Iruñiko guino. Bai? Bai, netzat bai. Hau difenti da, bertze modu bada ibiltzeko Iruñean, zezenan sartzen baldin mazara eta ongi tokia rotzen bazu, eta bat joaten baldin mazara bihar den mazala ez duzuan bertzeko peligro. Honek egingo du. Jendia, eskinak, hemen zaila da ibiltzia, lesakan, ahi zaila da. Urtero egiten dugu bihatzan bat hautzido, kostila eskinan bat hautzido. Bai, beti. Eta urtero... Ibilizkero beti, golpe txarran bat arrautzen zu. Superan bertaruti, movimentu bat eta arek ez du astirikan burua giratzeko eta zure errapatzeko. Baina iten baldin bazu leheno txigotikan, orduan ikin zaitu moztu deitzen dena, angulo moztu, orduan aleita horbilna. Orduan hori da teknika da, bere begibistatik ateratzea. Egotia bertan, eta ja, atitzen delikan bera, jokatzen den momentuan, orduan pausu erdi batekin. Eta jazta. Noiztik etortzen da, eta norek sortu zuen orduan kultura hori lesakan. Bez, beti, Naparro eta Euskal Herrien, zezenak, Espainianko zezen kapako zezena hori Euskaldun zezenatik heldu da. Euskaldun rekorti eta korrida eskolandez eta hori, deitzen dena toreo a pie da Euskal Herrien sortua. Gero hasi ziren kapak inta hori. Bai, rekorri beti. Hori da, Euskal Herrian sortu da. Betizua, zezena, betizu zezena da,
Europan mailan den zezen braburik zarnatikan bat. Bueno, gu ez gira izan, nola esan, ausartienak, baina hala ere hemen egon gira behian, ez neskak bezala goian lasai, Zer moduz animaliak sufriarazten? Sufriarazten, guk ere sufritu dugu pixka bat, ez? Bai, ni asko. Baina nahi izan duzuelako, ezta? Bai, hori da, nahi genuen, bai, sufritu pixka bat. Ba, beraz, oso ondo, hau zen nahi zenuena, beraz pozik, ezta? Bai, oso pozik. Eta zu, Sonia, pozik? Ez. Kontatu zergatik. Bueno, pozik bukatu delako. Ez zaizu bat ere gustatzen olako ekintzak, ez? Ez, ni guztiz kontra nago, guztiz kontra. Pentsatzen nuen izango zela Iruñako bezala, oso azkar, 5 segundu, baina askoz gogorragoa zan. Odon, zuretzat ere gogoga izan da? Nirentzat, berarentzat baino gehiago, zere nik ikusi egin dut. Nahiko pozik ikusten, bueno, entzuten zintudan. Eske beti barrezka eta komentatzen, bueno, nahiko pozik. Zer erakutsi behar nuen zure ipurdi aurpegia ez? Bueno, behintzat gauza batzuk zeuden, musika jendea nola jartzen zen, bakarrik erakusteko, baina galdetzen badidatenei, ni ez naiz batere adoz honekin, ez nago batere adoz. Gaur da Peñaren eguna. Zer da, egia esnatzeko, atzo parranda lodia izan da, eta gazteak esnatzeko zergatik egiten duzute hori? Pues, hau joan den gera gero bazkatzera. Tamborradi ez da? Ba, koñazu emoteko. Bai, betiko lez, herri ustizta. Soña, zuk oso ondo jotzen duzu ze, Polonian danborradarik badal dago. Ez, baina nire aitak danborrak egiten ditu. Ondo hori naiz? Estoy haciendo bien? Herriko giroa da, herri txiki bateko giroa da, eta herriko giroa desberdina da hiri batekoa. Giro jatorragoa, arruntagoa, pixka bat, desberdina da. Edo zeinek parte hartu dezake? Bai, hemen dena libre da. Neska, mutil, zahar, gazte, kanpokoak eta, bueno, ekartzen blusa bat deparatu eta edozein parte hartzen aldo. Eta danborra, etza? Eta danborra, bai, hori importantea. Yes, we fight! Adi, uste dut, arazo bat daukagula. Ze arazo? Zruta bukatu da. La vaquita se piró? Zer da, la vaquita? Ba, la vaquita... Batitudi ez, bez? Dena gastatu dugu Iruñan. Eta nola egingo dugu gairik jai biltzeko? Saiatzen ari gara negozio bat egiten. Ba, ze bota bukatu zaigu, eta ez daukagu dirurik, eta saltzen ari gara, ba, espirifena. Zer da hori? Hau da, Ajea kentzeko erremedio. Gu bakarrik entzeko ajea, ez dugu beharrelako hori. bakarrik kendu, baina zerita hemen. Nola kentzen duzu ajea? Garagardoarekin. Bai. Bueno, hori kolonieraz deitzen da clean. Nahi baldin baduzue, baditugu ajea kentzeko sobre batzuk. 3 sobre 2 euro, porque botea, la vaquita nire herrialdean, bukatu egin zaigu. 2 euro, karrik neskak, denon artean. Denon artean. Eta janariaren truke, sobre bat. Ja, janaria botatzen. Ikusi gaituzu eta se comieron todo. Zer moduz atzoko parranda ondo? Bueno, Eta orain ajea duzue? Bueno, Pizka bat. Bueno, hala ere, itxura oso ona daukate hiru hauek, 2 euro. Karestia, ez da. Baina, a ver. Baina ez dakizu nola egongo zaren hau hartu da gero. Osea, berriro jaio zarete. Bai, Benetan. Igual Onartzen ¿eh? bai. Hori, Vale. 2 euro. Bueno, bai. Ba, hau ajea, hau benetan ajea. Kaixo, egunon. Oso ondo, ni ere oso ondo nago.
A ber, gauza bat egiten ari gara. Nahi baduzu espirifen bat? Bale, oso ondo. Eta zenbat nahi duzu? Che, ¿vos no sos el que participaste en un programa que se filma en mi país? Sí. Sí. ¿En El Conquistador? Sí. Ah, era verdad. ¿Y vos también o no? Yo no, yo era un camarógrafo. Ah, así que 3 de estas, 10 euros. Ah, 10 euros entre todos. Dale 1,77. Pero acá, a ver, anda a conseguirlo acá. Anda al kiosco a comprarlo. Eso está prohibido, vender, que eso es contrabando. Todos bestak lesakan. Bikain? Bikain, oso ondo. Jo, favorez, nola etorri zate horrela? Horrela nola? Blusari gabe, gaur dela peñan egun Blusa, da. hau, blusa, Gure peña horrela jantzen nahi, Bai, nesu gai peña dugu gaude. Gaizki gelditzen zaila. Oso bapazabete ale. Jo, gaurko unakin, denak egoten gara blusakin. Bakotxa da, bere, kuarrila bakotxa, bere bluseta dakate. Bai, Ekarri dut lau blusa zuentzat. Ez da ikia! Hau soineko bat ematen du pizka bat. Hola, beto zaudete. Ze ondo gelditzen zaizu Jo, zaila. nola zaudete, goxatuta? Bai! Gozetuta ez, edateko moduan ere bai. Bai, aperitif bat. Cualquier cosa. Badago gauz bat, jaietan edan behar da. Orduan, goazen edatera eta jatera. Oi, Ados, bagoz. Aizu ondo, dantzatuko dugu. Jo, batkatu. Lesakarrako besta berena. Ez da Iruña, ez da Donostita, ez da Lekeitio. Lesakarrako bena. Oso ondo, nire ustez ere bai. Oso ondo. Parra da bantzoin, parra besta, beste inizkero lesaka etorri. Zer sentitzen zulako parranda batean? Hemen bikain, hendekin hitz egiten eta gardoa edaten, janari ona eta oraintxe bikain. Estatu betetan, bat dira horrelako gaiak? Peña honek ez daukagu hain taldakin beti afaltzen eta gaur bazkaltzen, gozaltzen, ez daukagu holakorikan. Hemendik atzinera, zaldeko zeitik atzinera esakatzen sexo. Dena, sexo eta texto. Gaurko dunakin, hola den peñaren euna, hola egiten du antolatzen du hola bazkare bat, tortzen de zarrak, gaztiak, eta, bueno, dendatik da. Egun bat ona pasten dugu, saiatzen gara benpen. Oso giro ona, eta oso polita, jende oso jatorra naiz, eta ni ez naizen hemengoa, eta nolabait intruso bat bezala hasieran sentitzen zen, baina denak oso jatorrak eta oraina peñaren zati txiki bat, berri bat sentitzen ari naiz. Batzuk familia daukate nire herrian Elkon eta hitz egin dugu familia buruz eta hori dana eta oso zorragarria zen. Bertsoak botatzen dituen gizona eta gero soinuan joten duena oso majua eta gainera guapua. Emazterik ez baldin badauka, hemen dago. Neska bat izautzia, polaka, eta euskaraz garbi jenduna, da aiz zaila. Honek ere. Ez da batua tarra da. Baina ez du minutxusi du da. Ez du meritu berak. Batu dira Lesakako peñak eta kalegira egiten dute Egiko plazaraino. Mateo, zuk badakizu dantzatzen ez da? Pixka Euskal bat, dantzak ezagutzen ditu. zaiatuko naiz. Bale, aurrera, nik ez dakit dantzatzen, euskal dantzak dantzatzen beraz. Beitu, ze ondo dantzatzen duen? Jo, ni neska naiz eta neskek teorian hobeto dantzatzen dute, baina ni oso txarra naiz dantzatzen. Horrelakoak dira euskal dantzak.
nik ez. Berriro. Zuk zaiatu. Eske nik benetan nik ez dakit dantzatzen, euskal dantzak. Benetan zaila da. Baina gure Mateok oso ondo egiten ditu, benetan. Aber zer esango duten neskek gero. Aber galdetuko diegu. Hori ziur. Dantza! Zelan moldatzen da euskal dantzan? Oso ondo, oso ondo. Eta zein dantza da? Arina eta fandangoa, aritu garena, baina oso ondo dantzatu du. Baina, zuke pausoak dizberdinak egiten zin, lau pausu eta denak nahastuta gabiltza, baina bueno, lau pausuak orokorrean dira denentzako. Hori normala da, haixetan pauso dizberdinak erabiltzea? Baita gehien bat, bazkalduta gero. Alde egin dugu. Eskerrikan dagoena uralde bera, porque buscatu barrezu errekan soni esan. Hau da hemengo tradizioa, una borratzea. Txagotan haute. Eta ja, kamiseta, kendu. Hobeto guztietan, zinipe, Gaztek, ume, gaztek, zarrak, adintxuk, dezatik, esaka guztia tentzile gaur kalea. Dantza bota! Ez da bide txarra, gora! Euskal Herria! Euskalduna gara! Ze ondo dantzatzen duen Mateok, Mateo! Dantzalaria zara! Joe con el Mateo! A ver, erakutsi pixkat. Zein dantza egite duzu? Musika behar duzu? Adin! Bustitzera joan dira. Ez dakit zertarako ez du hainbeste berodik egiten, baina ematen du oso onda pasatzen duten. Atzo izerita amaitu dute eguna, eta gehor urazu, igual, ikusiko dugu. Gora Euskal Herria! Sakardo urarekin oso gaizki, mesedez. Ez bota urarik Sakardora, mesedez. Nire ama hau ikusiko dugu. Ikusi duzuen, emakume horien. Eske, pozik daude benetan. Poza, baina antzinako pozak benetakoa. Hemen elkartzen gara, Herriko, Kuadrilla eta Peña guztik, eta baina azten gara, azten dira balkoetikan uro botatzen, eta bueno, hau da ja, pasada, bai. Baina zer da hori, azkenen Iruña baino eskoz bortitzakoa da, edo? Hori dago, bai. Bai, hemen bukatuko goizin ikusizu, zezenekin, bain bustita. Zer itxoiten ari zareten? Ura botatzea! Zer gaiti? Bustitzeko gehiago! Zer, arrima garbitzeko? Bai! Eta hau pasatzena urtero ez bakarrikan eguraldi honakin, izatu dugu ebilakin hotzakin, eta alere ura botatzen dute balkoiotekan igual. Uste dute, orantxe itxasotik irten naiz, arropakin. Rocío, begira. Hauek palak dira. Balio du horretako batek
estudiotan jolasteko. Kontatuko diguzu nola egiten diren taloak? Taloak egin, beti bezala, osea, masa, oso garrantzitsua da masa ondo egitea, gero puntua hartu bertzaio masari, gero dana ondo atertzeko, Eta gero, baita behar da, abildade pixkat hemen zabaltzerakoan, eta hortik, gero, plantxara bota, eta saldu. Eta beti eskuz? Beti eskuz. Eta jai guztietan eskuz, Guztietan eskuz. Gainera, behitzu ze dotore, soñeko horiekin hauek dira unas divinas como están vestidas, me encanta. Itxura superficiala ez da garantzitsua. Ez, itxura superficiala izan da jende begirau eta askota, hori da talona, begira. Hoi horrela egon bardo. Eta hori da, horrek esan nahi du, talo hori daola oso ondo eginda. Zergatik berotasunekin ez da gustutzen, hori ez da zulatzen. Bi eskuekin? Liko. Ados. Borobilen dena. Oso ondo. Rengorako, jaztunik gabe etorriko nahi. Zuengana. Un andereñoak, Mercedes, onenak, gozoenak. Bai, fijo. Agian ez da oso polita, baina behintzat nirea. Euskara nola ikasi duzu, noin ikasi duzu? Argentinan internetez. Bai. Zure kasa, Nola? Zeure kasa, osea, internetetik begiratuta ikasi. Bai, Euskal Etxean, programa baten bidez, hola, Silva, está bárbaro el talo, está bárbaro, no es un panqueque, señoras y señores, es un talo. Ura! Begira zinura daukagun, Iduriz oso ongi pasatu dugun lesakan. Aizu Mateo, zuretzat nola joan da eguna? Oso ona, jendez jatorrak. Bai, eta zuentzat neskak nola joan da Baskaria? Baskaria primeran, jendea, janaria, edaria primeran. Eta Baskari eta gero nola egin dugun dantza eta gero musika ederra. Orduan, zenbat xapa emango dizkiegu. Hasiko naiz, soñarekin. Niretzat oso egun polita izan zen, Baskaria primeran, Baskari ondoko parranda primeran, eta beraz, bederatzi. Zergatik eta bat? Bederatzi xarpa! Zezenak. Eta zu, Mateo, zenbat emango duzu zu? Nik 10 emango diot. 10 zergatik? Jende jatorrak eta jaiak politak. Hori bakarrik esan behar du. Eta gure printzesa txikiak zenbat esango duen beti egoten dena goian, lasai? Bai, beti balkoitik. Bueno, hasteko jendea oso jatorra. Nabari da euskal jendea dela. Bestalde, zezenetan, pixkat, gaizki pasatu dute bi zaurituta ikusi ditut, eta bueno, horregatik 10 jarri ordez, jarriko ditut, bederatzi zarpa. Eta ni egia esan, dena gustatu zaila. Orduan emango dut 10 zarpa. Diego, gozamena bat izan da zurekin egotea, eta zuek adi egon zedia gehiago. Yes, we are!